Eta, esan dezakegu, asko egin dugula, baina asko daukagula egiteko, ez? Gure saiakera izan da, nolabait, hau bizia, belarri presta sortzeko ahalegin hori egitea, eta horixe, zoriona guztioi, ez? Ordune, milaka kutxa horiek montatu ditugu, baina azkeneko mezu bat helarazi nahi dugu, bai? Erronka bat bota nahi dugu zuetako bakoitzari, eta erronka hori izango da, beste norbait konbentzitzea, bai? Gu kutxa eskatzea, baina beste norbait konbentzitzea, bale? Mezu horrekin gatu bar gara. Ordune eskatu eta konbentzitu. Ordune orain egingo dugu, bideotxo bat, bai, grabatzeko eta mezu batekin. Ordune mezua izango da, esatea guztio batera, horrela, bai, horrelako keinuarekin, 5 urtez Euskarari puska, bale? Horrela! Esango duguna da, eskatu zurea, konbentzitu bestea, bale? Eskua jarri behar da? Ez da beharrezkoa. 1, 2 eta 3. Eskatu zurea, konbentzitu bestea. Berriro. 1, 2 eta 3. Eskatu zurea, konbentzitu bestea. Tío, yo no sé si es... Zer dio Gaztedia? Gazta. Gora, herri gora. Gazta, Gaztedia. Gora, herri gora? Herri gora aurrera. Zer ospatzen da hemen?
Zurekin, ezelan, Bosgarren urtez bildu gara hemen Habilitaseko kooperatiban 100 pertsona Errigorako kutxak montatzeko. Ekimen honek alde batetik Nafarroako hegoaldeko ekoizleei laguntza ematen die saltzean, eta beste alde batetik irabazten denarekin saltzean euskalgintzari laguntzen diogu. Sergio, Kaixo. Jaume. ¿Al perro? Sean, en casa.
cuando eso me ha venido.